Bai, oso gogorra, eta da hori, pues nik orain komentatzen nuena, nik uste dut kalte egin diela, ala eta ere, irudi hau hain zabaltzea, Guardia Zibilari, kalte egin dio. Zeren, ja, inoiz ez dira, onartuta izan Euskal Herrian, eta orain are gutxiago, porque eske da hain miserablea, osea, da miserablea, sindikatu batean sartu, dirua lapurtzeko, porque hori da lapurketa zikina, ez dauka beste izenik. Ez dauka beste izenik. Eta hori, bueltatu behar digute. Ez que ez dago besterik. Justizia balego, gaur, orain, momentu honetan, bueltatu beharko lukete, ez? Eta, eta laberi ere, begindako kalteak ordaindu, eta hori, baina zer egin behar duzu ordun. Orain, dirua jasotzen duzu, ba, normal, gainera gu aurreko egunetan ezak gendun. Ba, dirua jasoko dugula, gastuak aurre egiteko, liburuzka pagatzeko, osea, hori oso garbiki esan da dago. Eta aurkezten dute, pues como, da, zerbait, ilegala, zikina, ez dakit, hola irudi, horregatik esaten dut, hemen dago, zikina psikologiko bat ere, ari dira garatzen. Gaur bat emati irakurri diot konparaketa ez da, ba Elizan zenbat urte dara matzaten hor txampona jasotzen esaterako. Adibidez, hori izan daiteke bat, ez? Baina nik uste dut, estatu espainolean zehar, frantziako estatu guztietan, hori, ba, horako manifetan eta horako gauzetaz, antolatzen direnean, beti jasotzen da dirua. Osea, edo zein tokitan, edo antolatzen dira jaiak, ezkezak, eta oso normala da, ezke, esan dudan bezala, gu ez gara aberatzak. Osea, ba, errepresioak ikuitzen den jendea askotan, ez da jentea beratza, eta oso zaila da dirua lortzeko, eta nahikoa daukate zenideek duten zamarekin, bidaietan, despertsoak eragindako kalteak, kozeak, nahikoa dute orain nolakoak ikustera ere. Ez que nahikoa da, benetan,